pam, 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 pam. Bueno, hau beste gauza bada. Hau zelan ikusten den. Jo, Firefoxek ondo kargatzen du. Ez dakit niri ondo entzuten zaidan. Baina, haupa ez dainu kaixo zelan ikusten da. Esango nuke. Eta zelan entzuten da. e... Bi aldiz entzungo da. Kaixo ate tijera. Ondo ikusten da, ondo entzuten zait. Perfecto. Bi aldiz entzungo da, jaso. Baina ondo dijo ala dirudi. Ba, ze diferentzia, txar. Hace diferentzia. Jokuare ondo entzuten da, dena ondo posten naiz. Beira, ikusi nahi bazute, oaintxe bertan nagon bezala, osea, beti egondu naizen bezala, betiko konfigurazioarekin, vale? PUZ, hau da, disko ez, prozesagailua, lau kore dauzka, eta, bueno, erdira. 150 eta gutxian. Eta txartel grafikoa 140an. Bestela, aurreko konfigurazioarekin, hau, 189 egunean, 1 euro. Eta oso ondo juten zan OBS, ez nun framedik galtzen ez ezerrez, baina ezin nun beste ezer egin. Osea, raid bat egiteko edo lako zerbait sartzen ba nintzen Twitchera edo dena delakora, gaizki juten zan. Así que, en fin, bueno. Horrela, bikain. Hazen gantxa daramat, Lego Fortnitera. Zelan dago ez dut, ezertxo ere ikusi Lego Fortniten inguruan. Ez dakit nola dijoan, oza, zer da, Fortnite bino Legoko itxurarekin, o zein da asuntoa. Minecraft oso antzeko, oso guai. Bino da, izango da baita ere tiroka eta horrela. Osa, da, 100 pertsona eta besteak akatzera edo nola dijoa asuntoa. Minecraft da. Lego Fortnite, Minecraft da. Hauen bitxoak eta goizez. Farmeatzen, bla, bla, bla.
Ja, ez dut ulertzen. Forniterena ze... Hemen landatu behar dut zerbait, iraganean, etorkizunean hartzeko. Batu egin dira Fortnite eta Lego eta sortu dute Minecraft. Ez daukat. Eta berdina, edozein pieza hartu ditzazkezu eta... Edozein pieza hartu eta edo non jarri. Osea, Minecraften antzera. Edo da Fortniten bezala suntsitz dituzula gauzak eta emate izkizu pieza ezberdinak. Ontzeko Fortnite. Ez dut behar. Merkea dira hemen. Farmeatze formula oso Fortnite estilora. Vale. Imaginatzen nun. Orain hotza egiten du. Ai, bale, hemen uste dut bi gauza ditu dela egiteko bata. Silver Rock. Silver Rock zertarako dago? Hau da igual behar dudana. Spin Strike. Ez dakit. Ba, ez dakit. Gero bada hemen zerbait euria egiten duenean ez dakit euria zenbatero egiten duen.
Igual hau pasata daukat ja. Igual hemen da. Ezakit etxai gelditzen den ja hemen nik erasotzeko. Dirudienez bai. Mango du buelta bat hemendik. Ez nago oso seguro. Hemen badago gauza bat, euria egiten badu, euria egiten duenean zerbait gertatzen da. Uste dut hemen dela. Hori da irakurri nuena. Eta gero lortu behar dut. Hau zer da. Ei. Listo. Eta gero lortu behar dut baita ere, ilargiaren argia, oso ilargiaren harria, barkatu. Alarria. Harria. Ilargiaren harria, eta hemen mundu hontan utzi. Badakit non, baina, claro, ilargiaren harria nola lortzen da, ez daukate idearik. Eta bestela jungo naiz erdi arora. Baitu dela gauzak egiteko oraindik. Erdi aroan daukat piramide bat irekitzeko. Eta denboraren amaieran badaukat nola ditzen zen? Denboraren amaieran daukat pertsona bat hitz egiteko. Ez dakit ze ari den garrasika nere bizilaguna. Gaspar, bai. Melchor erdi aroan dago. Gaspar amaieran eta Baltasar da hildena. Hemen ja hau guztia eginda dago. Eta Baltasar da dagona etorkizunean. Etorkizun apokaliptikoan. Hemen euririk ez du egiten, edo ez dakit nola eginarazi euria, edo ez da toki hontan. Igual lehenengo Gaspar bizitatuko dut. Ei.
Eta gainera orain pertsonai gabe nago, 4 pertsonai bakarrik, bost pertsonai gelitzen zaizkit. Krono ez dago. Magus hil dugu etorkizunean. Zenbat daude olako. Pum. Bide antipodak bi. Ze polita den. Bakarrari erasotzen dio. Pentsatzen denei erasotzen ziela antipodak. Bueno. Ointzat gozen seguruen daukadana egitera. Igual Gasparren gana lehenengo. Future end of time. Venga, end of time. Eta Gasparrek zesaten digun. Full speed ahead, disembark. Disembark. Hau izan behar du Gaspar. Krono, ez dakigun ondagon. Besti bat. Kronoren memoriak. Noski, radical haircut, Krono. Krono hilda. Krono sakrifikatu da beste guztia salbatzearren. Guru of Time dela Gaspar eta izan behar du tipo hau. Badaki Krono nola itzularazi. Arrazoi. Hori da esan behar diazun guztia? Ei, zer? Eraman hau. Arrautza? Chrono Trigger. Zu altzara Gaspar. Chrono Trigger bat. Day of Laos.
Bai, pixka kosta zaio. Ez dakit honi irabazteko gai nahi zen. Ikusi dut... Zenbat kentzen du horrek? Gehiegi. Irakurri dut honek emate ditula objektu onak irabazten bazaio. Baina igotzen da gure mailarekin. Claro, irabazi behar zaio lehenengo. Ideia da abiadura ematea denei, frogekin rekuperatu, eta besteekin antipode. Limenetaz ze baten batekin. Ez dakit akatuko dudan. A ver, 6 edo kentzen dion. Bala, ostra. Mila eta piko asko da,
Aupa ekaitza arratsaldeon zelan. Hemen jarraitzen dugu Chrono Triggereatzen. Ondo, oso ondo, posten naiz. Irabazigu. Debian paketeak egiten. Ikusi dut arazo bat egon dela eguneraketa batekin ezin dela eguneratzen baduzu, ez dakit ze gertatzen den, ze gertatu daitekeen, igual ez dizula arrankatzen kernelako olako zerbait, ez? Ze paketari zera egiten. ¿Te consideras un hombre Debian? Ez dut ulertzen zer eman didan. Baina giz daukat nire ordenagailuan. Nik zerbitzaren daukat Debian bat, baina giz daukat, barkatu Geeks daukat nire ordenagailuan. Ez dañu sexy man, zerzi. Chrono Trigger. Ez dut ulertzen zer eman didan. Apocalipse. Prehistoria. Dark Ages, Middle Ages, Present, Apocalypse. Apocalypse izango da, ez? Future da azkena, Apocalypse da... Dena suntxitua dagona, uste dut. Ai ama, zer gertatzen da? Ez. Ezin dut itzuli apokalipsera. Ezin dut... Nabea guai dago, ezin dut itzuli apokalipsera. Osa, apokalipsen lagozen aurka borrokatzeko. Ordun non dago... Ez dituzten ja, juten apokalipsera. Non dago... Ni bilatzen dudan pertsona orduan, nork sortu zuen, osea, Baltasarrek sortu zuen epok nabea, eta berekin hitz egin behar dut. Baina non dago Baltasar orduan? Ez dizu uzten bertan zaudelako. Nola?
zer da ez didana uzten. Esan duzu orain ez dituzten apokalipsira juten. Ez ninago denboraren amaieran. Eta ezin dut apokalipsira jun. Eta apokalipsian dago epok sortu duen pertsona. Ez da bertan egongo. Ez dakit non egon daiteken orduan. Uepa. Horrek zer egiten du hemen? Eta hau? Baina hauek amaitu ditut. Lia Plus. Ari naiz iristen toki guztitera kronorekin jun naizena, baina pitin bat lehenago. Ze hau akatu da neukan, ja. Eta apokalipsen labos agertu ondoren juten zera apokalipsira. Zuak iten du bihotz forma. Ostra. Hortzeak. Detaile bada, denboran bideatu dezakezula osakatza mundu suntxitu baino lehen eta ez gero, ezta? Bai, detaile polita. Gauza da toki guztitara, dirudia iatzen nahi naizela lehenago. Zen hauek akatu ditut, uste dut.
Bai, oraintxe bertan ikusi dut, honek ezagutu nahuela. What is happening? Eta aurrekoak ere bai, ez? Ze guapo dagoen efektua. Ondo ikusten denean, claro. Tir de ozar. Aur. Zati dago eter hemen. Asko zobeto. Bo, balio dit. Hiruak batera. Slasher B. Baina... Ez dakit babesa juten zaion. Igual slasher horri bota behar diot, edo ez dakit nori lehenengo. Slasher dirudi gehien gertzen duena. Beldurra ukat goiko ozik ez didan uneren batean kenduko magia egiteko boterea dolako zerbait. Boom. Ez da akaso munduko estrategia interesgarriena?
baina nik uste honena dela. Delta Force hiru Monster Technique. Wow. Epilepsia. Bueno, ez da inbesterako izan. Eta gainera nik imaginatzen ez batakatzen badut Delta Force hori ezingo dutela berriz egin. Eta horrek kentzen du gehien, así que... Agur. Ospe egin du? Hala dirudi, bai. Eta ezkizan tipo de asko gelditzen. Escapo? Dash Ring Side Cap. Dash Ring izango Speed hiru, segurazki. Spin Strike. Aurrera jarraituko dugu. Ara. Agur laguna. Toki beran gaude. Zer gertatu da? Katu bat? Agur. Ai, soinua. Bera eroriko zen, ez? Aurrekora. Guztiz randoma, bai.
Ez dakit nola erori den. Ona erori beharko zuen, ez? Ezin gara erori. Eta listo? Horra maitu da? Piramide hortara sartzeko aukera egon beharko luke, baina igual orain ez, eta iraganean bakarrik. Edo igual etorkizun batean. Hemen? Present? Arratsalde on dizuela txartel grafikoen laguna, kanpatazio. Zelan, zemo zure Durango azokako abenturak eta desbenturak. Vale, honek... Aupa, aupa. Guru of Reason. Eskubira indarra ematen duen arma eta ezkerrera babesa. Amairu mila urte asko otxo dira, Baltasar. Hemendik gutxira ikusiko zaitut berriro. Indarra. Always. Swallow. A hard pill to swallow. Tragatzeko arma. Swallow, kronorentza da. Speed más iru, gehi iru. Kronorentza da hori. Goizan dugurango izan gata zidalko eta zilko manjaro zupe makinatzarra eman digu. Probatu zuia lasto txapetarri berrokekin ere egin dugu topo. Ba ez da inona, Engainatu garete. Atak 145. Onda hogeita mazazpi daukat honekin. Bueno. Engainatu garete guztiz. Guztiz garete. Jungera. Garetera. Aha, de gratis hori ere bai. Bando. Eskerrik asko, txo. Goiko ez dut begiratu. Dena garbitzen. Ezin dut beste aldera pasa. Bai, orain bai.
bueno, garai hontan denak ongi. Hey, what's up? Eh... Ipurdi buruak. Ostra, eterra hauek oso merke, eh? Bueno, ez zain merke. Beiratuko dut, bai, orain jungo naiz. Uste dut hemen dagoela, ez? Demon Edge, utziko dut. Doomfinger, naiz eta asko gustatzen zaigun. Swallow utziko dugu, Speed Tap bost dauzkat. Eta zer da txatea konputori izenburuan jarri duzuna doble mauler. Ba, orain arte erabiltzen ari nintzela prozesadorea, CPU-a, a ber, katxarroa beti dago hemen. Ari nintzela erabiltzen prozesadorea, Twitcheko zuzenekoak egiteko. Eta ja, CPU-a oso motel zijoan ezin nun beste programa bat ireki edo kostatzen zitzaidan beste programa bat irekitzea. Baina jarri ditut kodekak nun erabili beharran prozesadorea erabiltzen du irudia zuei transmititzeko, bueno, Twitcheri transmititzeko, txartel grafikoa. Eta orain asko hobeto dijoa. Orain ordenagailu erabili dezaket programa bat ireki dezaket arazo gabe. Ez dakit noiz baita egin behar badut Painteko edo Gimpeko beste historio bat behintzat posible dut ondo erabili. Igual katxarrotara joan behar dut. Katxarro beltzolt horren gainera. Eta hori, pues nahi nun esatia ber ondo ikusten zen, zuek esan, hemen da gaixi tratatzen hauten tokia, ez? Pues ondo ikusten den berdin ikusten da, uste dut. Rest in peace. The Great Adventure Toma Levine. Rest here. Frogen Laguna. Ayer le vi bailando por ahí. Mamua, daude. Bueno, ba, mamu harrapariak bezala jongo gara. Bai, ez da eskerrik asko. Pentsatzen nun, igual, jo que se, euskalo, gaixi ikusiko zela edo, baina, ke ba. Bai. Porretik. Ez? Oso garesti dire hemen.
Instalazu da burduko zudupe Linuxen. Nire etxean gaude zuzeneko ikusten eta jarri joko musika jarraitzen ari da pianoarekin. Bira. Egia da. Hau pazitalko, kaixo jargi baita ere. Ez dakit probatzeko astirik izan duen. Argazkia ikusi dut, zitalko. Oraindik amanen nago eta ez naiz etxea editi. 3 ez, 3 edo 4. Ojo, fantasmas. ¡Ah! ¡Cirus! Eta nola atera duzu? Alejandro. Cero. Miss. Ezerk ez dio... vale. Cirus? Ni naiz Glenn. Bilatu beharko dut beste era bat desexorcizatzeko. Ez dirudi aukera ondiri dagoenik. Igela naiz saltatu dezaket. Ez dirudi. Zitalko probatu karkarkarren paketea mesedez. Karo. Bai, pasatu. Vale. Pasaiztak. Ezin diote zer egin, honi. Ezin diote zer egin, oraingoz. Ea zerbait esatea zen, honen inguruan. Zer dago izazita, saltzaile lanon egin dezu. Zer salten nahi ditu zera da. Ba. Ni nire aldetik ez dut ezertxo ere egin. Ikusi dut James Bonden pelikula bat goizean. From Russia with Love. Eta ia esan asko gustatu zait. James Bonden pelikula... George Clooney? Beria eta asko gustatu zait. Eta nago galetu eman muari buruz bazendekien eta baiezkoa esan diozu. Bai, eta orain ezetkoa esan diot. Eta ez ditez zer esan.
Berdin pentsatu dugu, beira. Ez badut mamuak akatzeko zeo zer, gauza gutxi egin dezaket. Zakidana da, hemen zeo zer egin dezakedan. Izango postan egon da, hola, le llamo de Vodafone estilora, baina horrez aurre. Ah, ondo. Euskaraz, espero. George Clooney bai naztu naiz. Joder, nor da. Beiratzen nahi naz. George Clooney. Sean Connery, barkatu. George Clooney es Sean Connery. Es la misma persona. Es Sean Connery. Euneko 75 neuk saldu dut. Toma ya. Conneryren semea, bai, berdina. Sean Connery, George Clooney... Berariek ere ez nauten ni ezagutzen, así que... Orain ireki itazket mierda hauek. Esan ditaz, zeiargi bere seme autotu zaela, ni ekaitz eta Aiderrena naizen bezala.